Ongi beste bideo batera. Gaur ere, Platov anaien amaia artistiko bat, zuriak ere berdinketa lortu egin behar du. Noski, ario nagusia da ebipioia. Horrengo mugimenduan, bat dama bihurtuko delako. Beraz, lehenengo mugimendua ezin da pentsatu. Gaztelua ebi. Noski beltzak aprobatzatuko du, gaztelu hori irabazteko. Afila de bat, erregea gelau. Orain, beltzak ezin du gaztelua jan, afila ebi eta gero, erregea geiru eta hau berdinduta dago. Beraz, ezin badin bada gaztelua jan, zegin dezakide. Beltzak, hori horretu. Kebi. Erregea F3 jarraitu, tamen aukera asko ditu. Beltzak noski. Alfila ebi, erregea ebi, gebi, egoera berdina dakagun, dama koratzen baldin badu, jake, alfila B6, jake, eta gero, erregea B6, hau, errege, itota da, gaztelua diltzu da dagoelako, baita ere erregea F3 eta gero kuratu indezake gaztelua, eta orain erregea F2 eta gero berdinduta dago, besterik ez daka zuri beltzak baina gaztelua jatea, erregea bat eta hau lehen bezala berdinduta dago. Beraz, erregea F3 eta gero zaldia kuratu indezake. Eta orain, aukera bakarra dago galtzia saiesteko, eta hori da errege E3. Errege F2 ez du funtzionatzen, zaldia ebi, B6, erregea C6. Errege bat eta gero, alfila eta zaldia aldi birian mentzatuz, zaldia C3 babesten duelako alfila, erregea debi eta gero gelau, eta erregea jaten baldin badu zaldia, geiru eta erregea ezin da sartu peoiaren laukian. Beraz, erregea hiru da mugimendu bakarra, lehen bezala zaldia ebi eta gero, orain, B6, errege C6, erregea debi, aldi berean, metzatuz, zaldia eta alfila. Eta orain, erregea C3 eta gero, erregea D3, gelau, eta orain, errege zuria sartuko da pilaren lokien, eta hau berdinduta dago. Beirura ezin da jun zaldia geiru egin dezake, erregea de bat, zaldia ebi, eta erregea ebi eta gero hau berdinduta da. Eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera